Bueno, ni naiz Maider, eta miren, eta gea Sitxer proiekteko bi ordezkari. Ba, izitzen den proiektuat hartu dugu, eta egin duguna erreproduzitu proiektu hoi, erreproduzio hortan guk ikasteko, eta berdan ikasen genunakin, ba, guk gero aplikatu alizateko ba, beste proiektu batzuta. Eta guzti hori gure ingurura ekarriz eta moldatuz, eta bueno, azkenean tabakaleraren talde baten tailer bat izan da, irikila oso barne, eta bertan eman digu aukera ezagutzeko beste arloetako persona, beste persona batzuk. Eta gure taldean, gure taldea osatuko da sei neskekin, eta guztio bagera diseinu inguruko... Bai, bakarra daude diseinatzaile, ingeniera industrial bat, eta gu bi arkitekta. Eta balakarak eskini eguna da azkenean sare bat, bai, teknikoki baliabideak ematen dizkigulako, gero ere bai sare bat de jakinduria azkenean jende asko hartzen du partetarak eran, eta aldiguna momentu puntualetan informazioa eskuraman, eta azkenean ba, proiektua erresago bideratu izateaz. Azkenean da bitarteko plataforma handi bat, jendea ezagutzeko, toki fisiko bat eskaintzen du, erramenta asko eta ezagutza asko baita.